Baizu baizte mugimendu horretatik sortu zara Steilasek, Steilas, azekeran bota guztietako jendie zegoen barruan antolatuta, Bizkaiko asanbladan parte hartze ban gaur egun jente komisionesen beste sindikatuetan zegoen jende pilo bat, ezta. Baina apurka-apurke sindikatu bakotzak montatu eban bere ideologiari jarraitute bere irakaskuntzako sektorea propioa, ezta sektore propioa. Elak, gero UGT-ek, komisionesek, eta labeko jendeak irandu eban Steilasen barruan denbora pilo bat, urte batzuk pasatu ziren bere sektore propioa montatu arte. Eta azkeriak gu bakarri geratu ginen, baina beti izan dugu beti izan gara bereziak zentzu horretan. Ez gauz horrekin lotuta edo bestearekin lotuta baizik eta sindikatu horreko ideologia aldetik nahiko librea.